Cocha.info. Pasaden egunean bildu ziren Madrilen, komisiones, bueno, UGT, COE, eta gobernu eta horiek, eta ordun, gero eta gehiago murrizten ari dire pensioak, da, lotxagarria. Dena ez dute argitu lehenengo zean, baina ikusten da gero eta okerrago, dago la historia. Gero eta helduago izan behar duzu, igotzen dute adina, berrogoi urte egin da, kotizatuta alare, murrizten dute adina baino leheno jubilatzen bazara, eta adibidez beste gauza bat oso esankorra da, emakumena gutxiengo pentsiorek ez dute bat ere aipatzen. Eta emakume asko badago pentsiorik ez duna, eta guk eskatzen duguna da gutxienez guztiak, daien arten emakumeak 1.080 eurokoa izatea. Eta hori ez dute aipatzen, esan nahi du, arrakala jarraitzen duela izaten gizon eta emakumen artean. Eta honek esan nahi du jarraitu behar dugu laborrokatzen. Eta ez hori bakarrik gu pensionistok, baizik eta gazteak ere bai, ze etorkizuna oso beltza dago. Ez badago gu berandu arte egoten bagara lanean, ez dagolakoz aukerarik lehenago jubilatzeko, esan nahi du gaztek langabezian daudela. Eta haiek kotizazioa inoiz ez dute lortuko, gero pentsio duin batzuk izateko. Eta gaina lehenengo soldata ere oso kaizkarra dira. Orduan, animatzen ditugu guztiak, gazteak ere, borrokatzea. Pensionista aurrera! Pensionista aurrera! Pensionista aurrera!